gara itsasoaren soinua. Eta elefanteak esaten dugunean, nortzu jo behar dozue. Bale, eta txoriak agertzen badira, nortzu jotzen dozue. Oso ondo, eta sugeak agertzen badira guri ipuinean, nortzu jotzen dozue. Bale, presta bete historia azteko? Bai, behin batean, lagun talde bat mendira joan zan. Eta mendian, baegoan, erreka bat lasai-lasai zegoena. Menditik jarraitzen zutela, zizareak eta sugeak ere agertzen ziren. Halako batean, berua egiten zuenez, umetxoak errekara sartzera erabaki zuten, bainu bat hartzera. Lagunak jolastu eta jolastu egiten zuten erreka asko mugidu. Eta halako batean, zerura begira, tximeletak eta txoriak ikusi zituzten. Umeak uretatik ateratzea erabaki zuten eta bedarrera jolastera joan egin ziren. Mendian egozala, txoriak zeruan eta lurrean zizareak eta sugeak narrazean zebiltzaten. Baina halako batean, gure laguntaldea urruti elefanteak ikusi zituen. Elefanteak urrutik dabiltzatela, pizkanaka, umeengana hurbiltzen hasi dira. Gero eta hurbilago, eta orduan, sugeak, zizareak, txoriak agertu ziren, eta danok batera, elkar jolasten hasi ziren. Eta horrela igaro zuten egun polit hau. Ia ba, danborrak suabe entzun nahi ditugu. Eta orain danborrak fuerte. Triangeluak suabe. Triangeluak fuerte. Maracak suabe. Maracak fuerte. Kanpaiak suabe. Kanpaiak suabe. Kanpaiak fuerte. Itsas instrumentuak suabe. Itsas instrumentuak fuerte. Orain dano batera suabe. Eta orain dano batera fuerte. Tasa txinatarrak eta triangeluak batera. Orain itsas instrumentuak eta giro.
danborrak eta marakak. Triangeluak, danborrak eta marakak. Kaja txinatarrak eta itsas instrumentua. Danok batera suabe. Eta horrela kontzertua bukatzen dugu.